Ni martxoaren iruan nahiko harronengoen egin gendun borrokarekin, ez? Baina, apurate, ikuspegi oso txikia, gure mundua txikia esan, gure mundua esan, gula milioak eta enpresarioa. Eta hor zegoen gure borroka guztia. Gero, lau bat urte, bos, zei, amar urte, amargarren urte urrena izen zanien, ba, jornada batzuk egiziren, eta nik esan nuen, ba, langile movimentu jundala pikutara, eta enpresarion baloreak, ba, langileak onartzen dituztela, ez. Zenbat eta gehiu irabazi, eta irabaztea zala, ba, hori, ez. Da, espresio bat zan, hamen huelga denporan erabili zana, ez. Huelga egin gendu nok, eta apur bat, helburua alkartasuna, eta negoziazioa baztertu, bitartean detenituak edo kanporatua bazelden, eta horrela ez jokatzea zala, ser trabajadores con cabeza de patrón. Con cabeza de mierda, ez. Eta maila horretan, ja nik uste dut gu tailerrean, bueno, nik tailerretik gero, huelga bukatu, kartzelatik etorri, lortu ziren helburu guztiak, enpresariak nahi zuten lana egin eta beste gauza guztiak eta eman ziguten dana. Eta kartzelan geuden noi, kartzelan gaudela, jornala pasatzen ziguten. Bueno, kartzelatik izten orduen, lanea joan behar nintzen, ja, abuztu bukatuta, oporrak eta lehenengoko unien presentatu nintzen, eta jarrien eta esan joan, jo, me deskontitxo lo que se, jo, 15 días quiero tomarme por mi cuenta, eta ez zuten, vale, da, izen zan, ba, gabika bizitatzen joan, apur bat. Eta, bueno, hasi nintzen lanean, eta urtea bukatu orduko, komisiones eta UGT izen ziren beti, orain ez dute onartzen martxoaren indua, ez dute hauren estruktura vertikalak eta sekretarioa eta dute bestea. Bueno, sindikato vertikal bat zegoen, eta gero orain sindikato guztiak vertikala dira. Eta orduen martxa bat montatu zuten, abenduan ero azaroan, ez da gitu. Nik esori nengoen, eta tailerrek bat bebai. Eta bukatu, eta handik hiru egunera joan nintzen lanera, eta LKI-ko Juanjo ez, Juanjo bari bestea, beste bat, deitu ziguten enpresariak, eta esan ziguten, bueno, kedeiz despedioz, karta entregatu zigun, eta esan jo, a ber, karta, da, niri karta nipintzen zidan inkompatibilidade karakteriz kon el gerente. Dezen, pero esto que... Cuando nos hemos juntado porque tú nos has llamado y en este momento... Eta gero, ba... Huelga desagertu ziren ja, ze huelga zan, reivindikazio baten aurrean lana gelditu, asanbladak egin eta jarraipena, arazo hori sortu arte, baina ja, fetxa horretan UGT-ek eta hori egin zutenean izen zan, jornada de lucha. Ostiralean, jarraipenik ez dezan auki urrengoko azte jaieguna bitartean, eta egun batekoa aurretik esan da, parada ez huelga. No, eso es una jornada de lucha, pero no. Eta gero, goratzen ez, joan ginen, poliziek,
bazterretatik, eta orduko ja PCA hasi zan ja trabajadores del orden. Bai. Darra errepresioa trabajadores del orden.